da, zebra zaindu behar diala. Ni guain jatetxe batera juten baldi benez, eta ikusten baldi badet norbaiti 4 urteko umeri mugikorra ematea joku bat itxeko, ez porno, joku bat itxeko, azken finean gaizki iruditzen zait. Aldortatikan. Déjame en paz y juega, bonito. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Las Vegas txiki bat poltsikoan. Kaixo, Telmo, gaur beste gai bat eta gaurkoa benetan garrantzitsua ze gure liburuaren funtsetako bateragoaz. Ze teknika psikologiko eta teknologikoak erabiltzen dituzten, gure liburuan mamitzen dugun guzti hori gertatzeko. Bai, hor ikusiko duguna da, ez dela ezer kasualitatez, baizik eta kausalitatez. Zenbat kausalitate? Itzalpian. Orduan argi pixka jarriko jo, guzti honei, baino hori baino lehen ikus dezagun gure gazte eta, hiritarrek zer dakiten honi buruz. Inkesta. Ez dut inoiz ordaindu, bakarriakat WhatsAppa, Twitterra eta Instagrama. Nik ez eta ordaintzen, baten batek ez hemen bat kargu da. Beak, oparitu ziren da... Ordaindu? Ez. Ez, inoiz. Ez, inoiz. Ez. Inoiz. Ez. Hori dain zuzen gaur jorratuko duguna, baino esango nuke zerbait baino gehiago dagoela guzti horren atzean. Zerbait igual fosforitua edo. Gorria edo. Gorria fortean. Testu gorria. Azkenian, ez dakit baina koloreen bizia delako ez. Azkenian ikusten duzolako errez. Ze ona, gorria, bai hori da gorria. Eta gorri hori zer? Kasualitatea edo kausalitatea? Kausalitatea. Nik uste ohituta gaudela igual 5 ordu entzuteak da, ez dira enbeste baina. Benetan, ikaragarria da 5 ordu. Eta pantaila baten aurrean. Sare sozialak agian ondo daude, baina 5 ordu egunero gehiago iruditzen zen, benetan. Handia, baina gero ere denbora libre asko dakagunez, ez dakagu lan bat, eta orduan denbora librearekin askotan pasatzen dugu sare sozialetan eta mugikorrarekin orduan. Ez da itarri gara iruditzen. Oso gaizki. Gehiegi eta gaxotuko dira horrengatik. Bai, guk onduratze gea, baino guraso gaztiak ez dituzte. Beraiek erakuste beti daudelako guraso gaztiak ere hortan da. Egia da, zebra zaindu behar diala. Ni guain jatetxe batera juten baldi benez, eta ikusten baldi badet norbaiti 4 urteko umeri mugikorra ematea joku bat itxeko, ez porno, joku bat itxeko, azken finean gaizki iruditzen zait. Aldortatikan. Déjame en paz y juega, bonito. Begira, esperientziaren ahotsetik, zer nolako ikasketa? Eta oso zuzena, gainera, ze guzti honek ondoriozko izaera bat izan dezake eta du. Ze interesgarria, ikusita beraien erantzunak eta guzti hauek, zuek konturatu teknika psikologiko eta teknologiko guzti hauek ez diela bakarri miren gertatzen zaiona Aitorri edo zuetan eri, Telmo. Ez, orori oso ondo pentsatuak daude, eta horregatik gaur pixka mamituko ditugu zer erabiltzen duten guk pantailetan itxatxita egoteko, Telmo. Bai, ez da kasualitatea ez, gure neraben erena baino gehiago, 5 ordu ematen mugikorraren aurren, eta heldu asko baita ere, ez da maiten. Bai, estrategia oso ondo pentsatuak daude, eta gaur begiratuko ditugu pixka bat estrategia hau zaintzu dien. Bai, horietako bat adibidez da, koloren erabilera estrategikoa. Lehen oso ondo entzun dugu ez, ze kolore erabiliko luken pertsona horrek, zerbait deigarria, larria dena koloreztatzeko, eta gorria esan du. Jakina delako gorriak horrelako eragina duela gure garunean. Bai, eta hori erabiltzen dute sare sozial eta bestelako aplikazio guztiek, bestela pentsatu. Irakurtzeke dituzuen iruzkin kopuruak aplikazioa ireki aurretik, ze koloretan daude bilduta? Kolore gorri baten, ezta? Eta horrek zer nolako eragina du gure garunean? Kolore hori begibistatik kanpo
utzi nahi izatea, eta hortarako zer egin behar dugu, ba, aplikazioan sartu. Eta sartzen garenean, ba, 11 teknika desberdin jartzen dira martxan. Baina kontuz, erabilera hori ez da horretan gelditzen. Bai, lortu dute lehen helburu bat, gu beraien aplikazioetan sartzea, baina orain mantendu behar gaituzte horretan. Eta begira nola diren gauzak, maitane, ba, adibidez, badaude ez, aplikazio batzuk, helburu jakin bat dutena, ba, gu pantaiaren aurrean ez, kontsumo pasio baten baitan biltzea, eta adibidez Instagrama, ez? Hortan oinarritzen da, argazki bideoak erakustera eta tarteka ba, publizitatea. Beraz, aplikazio honek bai, hasiera baten, aplikazioa ireki baino lehen kolore hori gorria mantentzen du, baina sartzerakoan gorria mantentzen jarraitzen dut. Mezua garbia da, sartu zaitez, erantzun mezu hauek eta gero etorri gure gana eta kontsumo pasibo horretan bilduko zaitugu, ez? Baina nola diren gauzak, beste aplikazio batzutara jo ezkero, non ba, mezuak erantzutea besterik ez dagoen, gauzak aldatu egiten direla. Eta adibidez WhatsAppean, bai, aplikazioa ireki aurretik kolore hori gorriz dago ez, baina sartzen garenean zer gertatzen da, bertan ez dagoela ba, argazki eta bideoen kontsumo pasio bat biltzerik ez, erabiltzaia. Mezuak, batez ere mezuak bakarrik erantzutea dagokigu. Beraz, zer gertatzen da kolorearekin maitane? Kolore gorri hori, ze kolore bihurtzen da? Berdea. Berdea, ez? Berdea, badakite. Hain zuzen justu, ba kontrakoa. Lasaitasuna adierazten du, esperantza, eta beraz mezua garbia da. Hemen zaude, bai, orain ez dakazu presarik, mezuak erantzuteko. Eta hau bakarrik kolorearekin, Osea, nik gai hau ikutzen dagunean beti egiten zait pixkat gordina, zera zuria kolorearekin bakarrik ikusita ez dian nola badakiten, nola gu hor mantendu. Bai. Gauza oso jakina da koloreen erabilera orokorrean ba, emozioak sortzen dituztela, eta emozioek noski ekintzak. Erabat. Hor, koloreak esan dezut elmo, kolorekin jarraituta notifikazioekin ere zerbait antzekoa pasatzen da ez. Guk uste dugu ona dala, guri informatuta mantentzen gaituztelako, baina ez dakizuek etxean baten bat arrantzale izango zeaten edo ez, honi ere ez, esan berra daukat. Baina, zuek ikusi notifikazioak diela, amuan jartzen dan karnata. Eta zeintzu dira, arraiak, ba gu. Ez, Telmo, gu bihurtzen gea. Eta zerkoaz, denbora guztian amu hortan jarri duten notifikazioak die karnata hori, eta gu une oroan kosk egiten. Eta orduan, zer gertatzen da notifikazioekin gu erabiltzen gaituztela, eta ez guk. Ez, orduan, notifikazio hauek kentzea, ez? Horrek ja guri eragiten diguna da, ba ez ibili barraia kosk egiten, ez? Holaxe da guk mugikorra erabiltzea eta ez berak gu. Erabat. Eta eraberean aurreko teknikarekin amaitzeko zalantzarik ez izan, telefonoa modu monokromatikoan jarri ezkero, denbora erabilera murriztuko dela zuzenean. Erabat ez, bai kolore hortan, eta baitare notifikazioak entzean ja, sango genduken pixka bat, beraren gandi pixka turrundu gaitezkela, ez? Mobila eta gure arteko erlaziori pixkat osasuntxoago bihurtu daitekela. Eta teknika hauekin batera, ez, hor dugu scroll infinito bera, ez? Scroll infinitoa teknika psikologiko, teknologiko bezala ere definitu dezakegu, baina garrantzitsua da agian zergatia azaltzea, ez? Eta hor, aintzat hartu berdeuna da ondorengoa, gure garunak zailtasun oso handiak dituela zerbait plazer sortzaileari stop esateko, ez? Eta horretaz baliatzen dira, orain burura datorkit egintzen ikerketa bat, bai? Jarri zuten bi katilutan sopa berdina, bai? Baina katilu bat azpitik berrelikatu egiten zen, amaigabea zen alegia. Eta ondorengoa gertatu zen, amaigabea zen katilu hortatik, pertsonek 173 gehiago kontsumitzen zuten, ez? Baitu, Nolabait adierazgarria ez zailtasun ditugun zerbait plazer sortzaileari ba onaino. Bai. Ez da pesateko, ez? Hau ze garrantzitsua ze orain Maria mugikorran dagonean, ez? Eta scroll egiten nahi da momentu hortan guk esan duen baino geldi. Hori da. Asko kostatzen zaio, ez? Geldi hori ez berekiko egitea. Enpresa teknologiko hauek oso ondoak izkite zeintzu diren gure gabeziak eta pasioak baitaren noski eta ustiatzen dituz eta scroll infinitoa da kasuetako bat, ez? Azkenean eduki 11 bat eskaintzen zaigu guztioi, ba, zailtasun handia dugulako stop hori egiteko, eta bideojokotan berdin gertatzen da. Zuek, ez da, ezautza aldezu, ba, partxixera adiktoa den pertsonik.
Ez da? Oraingo zez behintzat. Guk ez behintzat. Baina LoLea edo Fortnitera, edo bestelako gaur egungo jokoetara, asko eta asko, geroz eta gehiago, zoritxarrez. Eta zergatik, ez du lako, hasiera bat badu, baina amaiera bat ez. Beti daude pantalla gehiago, sari gehiago, eta horretan biltzen gaituzte, ez? Eta, ez dakigu, hori nola kudeatu, eta nahi baino denbora gehiago pasatzen dugu pantaien aurren, hori baita beraien helburu nagusia. Bai, orduan adi ez gehala bakarri guk ez, baizik eta beraiek erabiltzen dituzten estrategia guztiek ezagutu beharra dauzkagula gaur bezala, hauek ez, guk kontrolatu beharrean guk beraiek kontrolatzeko. Halaxe da, gero ikusiko dugun bezala, ez dagoelako askatasunik ezagutza gabe. Teknika teknologikoak ikusi ditugu, orain teknika psikologikoak eta pixka pragmatikoagoak izango ga, pixka hobeto ulertzeko, eta YouTubeko plataforma hartuko dugu naiz eta beste guztietan ere erabiltzen dituzten, Oain datutxo batzu, Telmo. Hori da, bai, honei pixkat ez, pragmatikotasun hori jartzeko, YouTube plataformara joko deu, eta bertan ondorengo datua diteu ez, 2.000 milioi erabiltzaile ditu plataforma honek, 1.000 milioi ordu kontsumitzen dira egunean. Eta 800 milioi bideo baino gehiago ditu. Neri onlako gauzak entutean, benetan oioi purdia jartzen zaitela, zenbatera ino erabiltzen ditugun. Bai, datu baten faltan gaude, agian areagotuko duena oioi purdi hori, kontsumo horren 70%, gomendatutako bideoen bitartez etortzen zaigu edo egiten dugu. Eta Neil Mohanek, zantzuen Masterful Recommendations. Entzun oso onak bihurtu zirela bideoa gomendatzen, eta etzun gezurrik ezan, baina etzun esan, ez da ere, zertzegoen horren atzean. Ze teknika psikologiko erabiltzen zituzten horren eraginkorrak bihurtzeko. Eta hoi esek, emango diteu argitara orain, edo hoietako batzuk behintzat. Eta horretan, murgildu baino lehen, nik uste, deigarria edo, hausnartu beharko genukela, oantxe epatu ditugun datu hauen inguruan. Ze ondo irakurtzen baldin baditugu, ondorioztatuko dugu, gure gizarteak jasotzen duela 700 milioi orduren kontsumo dozi bat, berak printzipioz bilatu ez duen zerbaiten inguruan, eta noski 800 milioi bideoietatik 10 bat gutxura bera eskentzen zaizkigu. Beraz, ondoriozta dezakegu, gizartearen 170 kontsumitzen duenaren 189,9 txapela lehen etxita dagoela ulertzen eta hautatu ez dugun logika algoritmiko baten bitartez. Eta horrela gare ez? Osea, sobreinformazio ikarragarri handi batekin beharrez degun informazio pila bat gure, ez? Garun eta gorputz emozional guztian sartuta ezin kabitu. Halaxe da. Nik uste zer pentsatu ematen duela eta, libre gara, nahi duguna kontsumitzeko bai, baina begira ze baldintzetan, ez? Baina oazen, ez? Aratago, hausnartu eta sakondu ezagun nola bihurtu diren horren onak, ez? Bideo hauek gomendatzen. Eta hortarako sartu behar gara, zuzenean logika algoritmiko honen erradikalizazioa aztertzera. Eta adibide bat jarriko dugu hortarako. Demagun, nik gustuko ditu dela hegazkinak lehorreratzen ikustea. Hasiera baten, nahitane, ondoak izun bezala, YouTubek gomendatuko iskit, hegazkinak lehorreratzeak, ez? Baina horretan jarduten badut, urrengo pausua izango da lehorreratze deigarriak bidaltzea, ez? Komendatutako bideo gisa, eta azkenik, horretan sakontzen badut, berbidaliko isitenak dira, zalantzerrik gabe, istripuak. Eta galdera, ez? Zergatik. Zergatik erradikalizaziora jo, negatiborantz jo. Kauza ezberdinak daude atzean, saritze sistema hor dago, baina batez ere neurologian oinarritzen da. Eta ze teknika da, zehazki? Teknika bat gutako guztioi eragin diguna. Eta da, oso ondo dakitela, pertsona horoi, gauza negatiboak edo erradikalagoak direnak atentzio gehiago eskatzen digutela, ez? Nolabait. Eta hori modu naturalean gertatzen zaigu, ze pertsona garenetik, historia horretik, gauza negatibo, erradikalei, atentzio gehiago eskaini diegu. Zergatik, momentu haietan, ez, zerbait arriskutsuaren aurrean, aurkitzen ginenean, atentzio asko jartzen genion egoera horri, ondoren, egoera antzeko baten aurrean aurkitu ezkero, hobeto erantzun alizateko. Nolabait, hau teknikoki ulertzen da, neuroadaptazio bezala, espezie bezala, bizirauteko garatu dugun adaptazio bat, edo tresna bat, ez? Izango litzateke, jakina da gaur egun dugun erosotasun hau, segurtasun hau, anomaloa dela, makrohistorian, eta horrelako teknika eta bestelakoak garatu behar izan ditugula.
baina honei pixat nolabaiteko zehaztasun handiagoa jartzeko, jarri ezagun adibide praktiko bat, ez? Gertatzen dena. Eta serioa dena. Adibidez, pertsona bat bortxatu ezan malin bada, eta bortxatzaia momentu horretan kolonia forte bat balin bazuen soinean, hortik urte batzutara bortxatua izan den pertsona horrek, usai hori edo kolonia hori, berriz ere usaitu ezkero, zuzenean automatikoki defentsa mekanismoak jarriko zaizio martxan, amigdala zehazki, argi eta garbi izango diona, ez zaizula usaia gustatzen edo uko egin behar duzula. Eta pertsona horrek ez du zertan, gogoratu behar zergatia, era berean, selfie bat atera ezkero eta sare sozialetara igo ezkero, eta 20 bat iruzkin jasotzen baditugu, 20 bat horietatik 20 balin badira oso positiboak, baina bakarra negatiboa, gutako gehienok egongo gara buruan run, bueltaka ez, negatiboa izan den horri, nahiz eta 20 aldiz presentzia gutxiago izan. Modu naturalean, eskaintzen diogu, gauza negatiboi, radikalogoi, atentzio gehiago eta logika algoritmiko honek oso ondo daki eta hori ustiatzen du. Baina hori ustiatzen duen bezala ustiatzen du ondorengo teknika psikologikoa. Eta da, konfirmaziozko sesgoa bezala ditzen da, baina baita ekonomia kognitiboa. Eta zertan datza? Ondorengoan. Oso ondo dakizu, Maitanek, eta ni ustez guztiok oso ondo dakigula, gure aurre iritziekin bat datozen edukiak, nolabait edukiei, nolabait atentzio gehiago eskentzeko joera hori dugula, ia guztiok. Demagunenik ezkerreko politikak ditu dela atxegin, eta beraz, ezkerreko politikak jorratzen dituzten edukiak gehiago kontsumituko ditut, eskubikoak baino, edo aragi jalea balin banaiz, aragi jaleak nolabait sustatzen duten edukiek presentzia handiagoa dute nigan, vegetarianoekin alderatuta, ez? Modu naturalean. Eta hori ustiatzen dute, ze zentzutan, oso ondo dakigun bezalaxe, zerbait kontsumitzen azten garenean, izan deportiba batzuk erosi nahi ditu dela, ez? Deportibak begiratzen azten balin banaiz, horrelako edukiak berbidaliko zaizkit. Baina kontuz, ze nolabaiteko burbuia efekto bat du guzti honek. Eta berbidalketa horretan, geroz eta selektiboagoa bihurtzen hasiko da, geroz eta nolabait, mugatu bezala ez, mugatzen doa hori. Hori, biltzen gaituzte gure aurre iritzien burbuia baten baitan. Akademikoki ekotxamber izena du honek, eta hasiko gara nolabait gure aurre iritziekin bat datozen edukia kontsumitzen 180 baten baitan. Amaituko dugu. Baina, nun dago hemen arriskua? Burbuia, gure aurreritzien antzeko burbuia baten biltzen gaituzten neurri berdinean, eramaten gaituztela apur bat aratago. Eta apur bat aratago. Eta apur bat aratago, ze erradikalizazio efektu hori ematen ari da. Eta konturatu gabe, gure ahotsen edo aurreritzien burbuia baten baitan sartuta gaude, baina askoz ere aratago joan dena. Polarizazio ikaragarrian. Eta alaxe da, horrela ulertzen da gaur egun ematen den polarizazioa neurri handi baten, eta arriskutsua da, zergatik, zer da egia? Realitatearekiko dugun pertzepzioa, eta bestelakorik ez badugu kontsumitzen, ez badugu jasotzen dugun ura lotuko dugu egiarekin, eta askotan egia absolutuarekin existitzen ez dena. Eta orain Maitanek, galdera bat, zuretzat edo entzuten ari zaigun horrentzat baita ere. Egia da, teknika guzti hauek, eta bestelakoak, aipatu ez ditugunak, eduki guztietan ez dutela eragin berdina. Demagun nik katuak dantzen ikustea dudala gustuko, hor ez du margen handirik, ez? Agian barriagoak bihurtuko dira, baino pentsa ze gertatu daiteken 12 urteko neskatxa batek, Mirenek, iraina jaso balin baditu eskolan, bere fisikoa dela eta etxera joan eta gurasoen babesa aurkitu beharrean YouTuberen babesa bilatzen saiatzen bada. Eta bertan plataforma honetan bilatzen balin badu zer jan beharko lukeen 12 urteko neskatxa batek argaltzeko. Jakin badakigu zein moldagarrian garen nerabezaroan, eta orain aplikatu, deskribatu dugun teknika hau. Ziurrenik ez, hasieran edukin neutroa jasoko dituen arren, horretan jarduten balin badu, elikadurarekin harreman ez osasuntxoa sustatzen dituzten edukia kontsumitzen edo jasotzen amaituko du zoritxarrez.
Bai, eta errealikadizazio hortara eramango di oraindikan gehiago ere, ez? Ordun horrek Alaxe da. ze arrisku handia, ez? Alaxe da. Hoxe, eta gero bere, nolabait testu inguru antzekoa dauden pertsonekin harremanetan jartzekoa, eta nolabaiteko talde horiek sortzeko arrisku hori. Bai, beraien artean konfirmatuz, ez? Behin da berriz, beraiek justo daukaten momentu hortako min horren baitan. Oso arriskutsua, oso. Hori da. Beraz, kontu handiarekin, ibili beharreko tekniken baitan, ibiltzen gara sare sozial hauetan. Hausnarketa. Entzun dugun bezala mugikorrarekin edo bestelako kontuekin harreman ez osasuntsu bat izatearen atzean, ez da soilik kausalitate aurpegi hori ikusi behar, baizik eta txanponaren beste aurpegia ikusi beharra dago, eta horretan jardungo dugu honetan. Hasiera baten, teknika teknologiko, psikologiko hauek horren potentea dira, lortuko dutela gu pantaiaren aurren, nahi baino denbora gehiago ematea. Baina hori ikusi eta ezin berbideratu alizatea, ziurrenik ondoriozko izaera bat, erantzungo dio. Eta horretan laguntzeko, hausnarketa edo galdera batzuk ditugu zuretzat. Ez da Maitane? Bai, zer gertatzen da, ez? Ume txiki bat, negarrez edo protestan ikusten balima dugu, eta bum, txupete digitala ematen badiogu txiki-txikitatik. Zer gertatzen da, nerabe bat, 5, 6, 7 ordu pantaiaren aurrean pasatzen dituenean, zer ez du aurkitzen bere bizitzan, zer du pantai horrek, zerk ematen dio. Hori da, laiko puru zutxu horren bilaketan dabil, zergatik. Txiki-txikitan, bazkaldu etzuenean nahi egin, ez? Eta hor, azerrekor zegoenean, nork lasaitu du? Pantaia txiki batek edo bere gurasoen presentziak. Eta ondorio zer bilatuko du lasaitzeko aurrerago. Era berean, hausnartu beharko genuke, ea aspertzen utzi diogun. Noiz sortzen dugu sormena, noiz lantzen dugu sormena. Aspertu dago denean, ez? Utzi aldiogu aspertzen. Edo bakarrik egoten. Eta bakarrik egote horretan ondo sentitzen bere emozioekin. Edo beti izan du zerbait egiteko guzti horretan. Guste dute hemen zer hausnartua bat dugula eta datu batekin amaituko dugu. Eta ondorengo da. Lehen aipatu dugu gure neraben erena baino gehiago 5 ordu ematen dutela mugikorrarekin. Jakin, kopuru horren atzean, 100% handiena, ezagutza eta errenta baxuen duten familien nerabeek egiten dutela, Caritasen azken informeak adierazten duen bezalaxe, eta eskala sozial horrentan goraka egiten dugun neurrian, aurkitzen gara gogoian dauden hoien seme alabekin, hau da Silicon Valleyen, eta enpresa teknologikoa hauetan lan egiten duten gurasoen seme alabekin. Zenek, smartphoneen aurrean, nera bezaroan 0 minutuko kontsumo bat egiten dute. Hau da, hor dago benetako arrakala digitala. Ezagutza gutxien eta baliabide gutxien dauden artean, sakontzen dute, ez? Egoera horretan, pantaiaren aurrean horren beste denbora ematen dutenean, eta goraka joaten garen neurrian, aurkitzen gara nola teknologia hau oso ondo ezagutzen dutenek, oso bestelako erabilera bat egiten duten, eta ondorioa, bestelakoa da baita ere ez. Bai, eta hori da gure gaurko, vitamina dosia, orain zuk erabilidezu 3 aldiz gutxien ez hitz hori, eta da, zein da, Telmo? Ezagutza. Hori da, Maitane, ezagutza. Hortan, ez? Hortara jungo gera pixka bat, eta hemen dator gure gaurko vitamina dosia, hontan, ezagutzan. Vitamina dosia. Egia da, ez? Vitamina dosi gehiago ikusiko ditugula beste podcast batzuetan, baino gaur batzekin gelditzeko, esango genduken hau dela ezagutza, eta zergatik eta zertarako da ezagutza, Telmo. Maitane, bada demora esente, filosofo greziar bate, buruzoia eta bizarro soluzioa zuen batek, esan zuenan legez, ez? Ez dagoela, askatasunik ezagutzi gabe. Askatasunaren oinarria aukeratu ahal izate horretan datzala, eta aukeratzeko ezagutu berdeula, ez? Ezagutza hori berdeula. Eta honetan, nik uste dut, hoxe gertatzen dela, ez? Adibide batekin ikusiko dugu. Maitane, aukeratu, A atea edo B atea. A atea. Bai. A atean, nago lehoi maltzur bat, gozez, eta B atean aldiz, zure familia, zure zai, bazkai polit bat jaten azteko.
berrize aukeratzeko eskatu ezkero, garbi dago ez? Erabat, Aldatuko zenukela, B, Bai. hautatuko zenuke, baina hemen garrantzitsua da, ondorengoa zerk eragin du zure aukerak eta aldaketa. Zuk emandako datu horrek. Ezagutza, ez? Erabat. Hori da, ezagutza. Ez dakit konturatu garen, printzipioz, euneko askatasuna ematen duen gailu bat utzi dugula, 0 ezagutza duen eskuetan. Ezagutza denean, askatasunaren oinarria. Ez dio inork, ez gurasoik erakutsi nola erabili. Eskolan ez du, bestelako irakasgaiik izan, hortan formatzeko, eta ez du liburu bat irakurri horren inguruan. Konturatu algara, ze trampatan erori garen. Hausnarketa honekin, amaituko dugu gaurkoa, Maitane? Bai, gogoratu ez, oso askeak uste dugula askoetan, baino nik uste oso askatasun gutxi dagoen gizarte batean bizi garela. Halaxe Así que, da. hortarako badakizue, altxaburua, Liburu irakurri, hoi da. eta altxa osasuna, urrengor arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxakonde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.